Bai, gaur lezan gaude, Arabako Errioxan, guretzat plazer bat beti da ona etortzea, baina aurten, egoera kritiko honetan, etorri gara ere aldarrikatzera. Zer aldarrikatzen dugu? Badaude faktore batzuk, adibidez, aldaketa klimatikoa, badaukagu mahai gainean, Trumpen politikak ez, badaukagu hor kostuak edo batzen presioak, ez direla oraindik ez da justuak, orduan badaude faktore batzuk ipintzen ari direla sektoreari modu kritiko batean, ez? Horregatik gaur etortzen gara esatera, politika publiko ausartak behar ditugula, eta hori, orain arte ez dugu ikusi, ez? Politika publiko horietan, beti entzuten dugu titular handiak, beti entzuten dugu brillantina moduko bat gainetik, baina benetako egoera ez da konpontzen ari, ez? Orain arte hartu ditugun neurriak ez dira nahikoak gauza berriak egiteko, horregatik hori eskatzen dugu, ez? Orain arte ordaintzen eari dute kostuen betik, orduan lege bat badago mahai gainean eta ez da betetzen ari. Horrekin esan nahi dut gobernuak edo administrazioek badaukate gauza asko egiteko eta momentu honetan ez dira egiten. Titular politika bai badaukagu, proiektu handien politikak eta titularra dauzkagu, baina horrekin ez da nahikoan izaten ari. Horregatik uste dugu Errioxa, Arabako Errioxa behar duela politika ausartak, behar duela jendea babestuta egotea, behar duela batez ere beste eredu bat, ez bakarrik produkzio eredu bat, baizik eta gestio moduko bat, beste eredu bat. Horretarako ausartak izan beharko gara, kontseilu arautzailea hor dago gauzak ez ondo egiten, eta horren kontra ere bai, defendatu behar dugu sektorea, defendatu eta sinestu behar dugu eskualde honetan. Alde horretatik Euskal Herria Bildu egingo du erronda bat, hemengo eragileekin, batez ere diagnostiko konpartitu hori ea ona eta ondo dagoen eginda, eta hortik aurrera ze neurri estrukturalak egingo ditugun, ez? Alde horretatik ere bai, datu bat, baina oso importantea. Orain dela 30 urte, lehenengo mahatze bilketaren festa egin zen, eta ordaindu zen dirua mahatzengatik izan zen gaurko kobratuko duen berdina. 3 edo 30 urte, eta diru berdina. Horrek ez du balio, sektoreak ez du merezi hori, eta Arabako Errioxa ez du merezi. Horregatik behar dugu lan egin guztion artean, baina batez ere sinestu behar dugu komarka honetan, eta orain ez dena gertatzen ari.